Kaixo, gu Alejandro eta Igor gara. Gaur, Turtxiosko eskolaren aurkezpena egingo dugu. Turtxioz, Euskadiko mendebalean dago, Enkarterrietan. Gure eskola, 50 pertsona ditu. 10 irakasle eta 40 ikas. Gure eskola, 2 burbuila dago eta 4 geletan dago. Gure eskola atzetik, parke bat eta 2 ibaia dago. Bat, Laguera ibaia eta beste bat, Aguanatzen. Kaixo, Ander eta Julia gara, eta gaur ibaiaren egoera azalduko dugu. Ikusi alduzuenez, zuhaitz horiek plastikoa enborrean daukate, eta kristalezko botillak leku guztietatik dago. Ibaia oso zikina dago. Zergatia oso erreza da. Zaborra itsasora joango da, eta animal pila bat hilko dira zaborraren erruz. Kaixo guztioi, Maialen eta Gorka gara, eta gaur ibaia garbituko dugu. Lehen hezkuntza ume guztiok lauketetan jarriko gara eta ibaira jaitsiko gara. Lehenengoz Agora ibaia garbituko dugu, zubitik bihurgunera. Eta gero, Laguanaz ibaia garbituko dugu ere, eskolatik zubira. Hau guztia egin dugunean, zaborra bereiztuko dugu. Azkenean zaborra neurtuko dugu eta bereiztuko dugu berziklatzeko ontzietan, baina zabor batzuk garbigunera eramango ditugu. Zabor asko hartu du. Eta Maialen eta Gorkari galdera sorta egingo diegu. Bale. Gustatu zaizue zaborra biltzea? Bai, asko. Zenbat zaborra bildu duzue? Pila bat, botillak, tuberiak, asko. Zerbait bitxia topatu duzue?
Bai, gauza batzuk genuela esperatzen hartzea. Botillak, jeringa bat, hierrezko gauza bat. Birziklatuko duzue? Bai, gauza batzuk birziklatuko ditugu eta beste gauzak garbigunera eramango ditugu. Eskerrik asko galdera erantzuteagatik. Ez horregaitik.